eta bueno, betu ingo izueten eskribitu nuna. Da, 2003ko hauteskundez geroztik, bilege alditan alkate kargua pozik eta konprometiturik hartu dut. Eta azkenengo hauteskunde honetan, enaiz inongo hautezerrendetan aurkeztu. 2011ko hauteskundetan, udalean agintean jartzeko hainako botorik ez dunez inork lortu, aurreko zerrendakoa izan egitenez jarraitu dut alkatu ezkargoarekin alizan edan moduan aurreko honen zerrendako zinegotzi dugu bezalaxe. Eta arrazoi pertsona lagriala medio, alkateta kargoa urten dut, aurrera entzian zinegotzi gisa jarraitzeko kompromiso batik. Eta horretik, ba, udalbatza honi, pleno honi jakinazte jot, ba, alkate berria azkar izendatzeko eskatuz, ba, goi onartzeko nire kargu guztiak. Hoxea nire nik eskatzen dugu izuera, nintxe pleno. Eta hirugarren puntua izango litzakeia, ba, alkatean hautaketa. Aguruna, ber, beste norbait prestatu alkate izateko. Bueno, zerrenda guztiak, ia eta gaiak, asuntan zerrenda bakarra zan, eta ordenez, bueno, proposamena mitzak, ordena jarraitzi izango litzake, eta Aratxan urrengoa, Jose Antonio izango litzake, hautagaia, alkate izateko. Ez ez nik ez da, ez handi nahiz izango. Errenuntziatu egiten du, urrena Miren Begoña, ez dara aurkeztu lehen honetara, Iker Iturrioz urrena. Errenuntziatzen du, Aldara Iturrioz urrena, errenuntziatzen du, Iñaki urrena. Ez. Eta urrengoa, Josu Amidilla alzua izango litzateke. No, ba, nik presentatuko nuke, ja. Orkestuko nuke, ba, kandidatura, ba, plenoa dut aldi modago. Bueno, bosketa alten da. Bai. Vamos. Ba, bai, vamos. Bai, vamos. Bai, vamos. Bai, vamos. Beraz, Josu Amidilla alzua proklamatzen da adunako alkate bezala. Eta kargua hartzea tokatzen zaizu, legeak esan bezala. Ba, kargua hartzea zuka, jazta.